Bueno, egunon, danoi, eta eskerrik asko lehenik eta behin prentxaurreko honetara etortzegatik. Nerekin da Iker Goiria, turismoko foru zuzendaria, eta baita ere Joseba Izagirre, Zegamako alkatea, eta Ainhoa Txurruka, Amestimendi elkartearen izenean. Gaurkoan, badakizuen bezala, Zegama Aizkorri mendi maratoiaren aurkezpena egitera etorri gara, urtero bezala, urtero legez, maiatzaren bukaeran edo maiatzaren azkeneko astean ospatuko dena, 24ean konkretuki, eta tira, beraiek esplikatuko dituzte gu baino beto zeintzuk izango diren berrikuntzak, baina nik azpimarratuko nuke azkenean, pixkanaka, urtero, egutegian finkatzen ari den data dala, inork zalantzan jartzen ez duen antolakuntza gaitasunarekin, oso erakargarria gainera, gure lurraldetik haratago, erakargarria alako ultratrail eta alako fondozko frogetan adituak direnentzat, segurazki hau da ekitaldirik ederrenetariko bat. Nik uste dudarik ez dagoela bai espazioarengatik, bai naturarengatik, bai eszenatokiarengatik, baina baita ere jendetzarengatik, jendearen babesarengatik eta froga honi jartzen dion maitasunarengatik eta lehiatzen ari diren hoiei babesa nola ematen zaien ikusita, nik uste dut dudarik ez dagoela segurazki oso zita esanguratsua dela, ez? Aldundiaren ikuspegitik begiratuta, nik uste dut dudarik ez dagoela oso begionez ikusten dugun froga dela kirol ikuspegitik begiratuta, Ikerrek pixkat turismoaren kutsua edo turismoaren ikutu hori azpimarratuko du, zalantzari gabe baita ere baduena, eta tira, nik kirol diputatu bezala esango nuke, azkenean bizitza hontan alako frogek baita ere gogorazten digutela zenbateraino dan importantea epe luzera begiratzea eta fondoa edukitzea. Azkenean gure egunerokotasunean eta kirolean baita ere asko baloratzen da momentuko esplosio hori eta jakitea lehiakorra izaten eta irabazten jakitea momentuan. Baina nik uste dut horrelako frogek baita psikologikoki ere eskatzen dutela oso fondo potentea edukitzea, oreka psikologikoa, eta horrek guri beti gustatzen zaigu kirola hainbat baloreekin uztartzea eta erlazionatzea, eta kasu honetan hain fondo gogorra, hain sakrifizio izugarria eskatzen duen froga batek, azkenean ikusten dut laguntzen duela baita ere pentsatzen zenbateraino dan importante resilientzia, resistentzia eta bar, ez? Bueno, decía muy brevemente que estamos ante la 19ª edición de la Maratón Alpina Zegama Aizkorri. Este año se va a celebrar el 24 de mayo. La Diputación tiene una vinculación con esta prueba desde la perspectiva deportiva, pero también desde la perspectiva turística, y que el Goiria dará cuenta un poco de esa lectura, porque es evidente que esta es una prueba muy atractiva por el espacio en el que se celebra, un espacio natural inigualable, bello donde los haya. Seguramente eso hace buena parte del atractivo y del magnetismo que tiene esta prueba para muchos fondistas, pero también desde el punto de vista del paisaje humano, es decir, que esta es una prueba que demuestra una vez más, como en tantas otras muchas pruebas, que hay una afición que se vuelca con los participantes, que les apoya, que les da calor. Ahí hay fotografías que son muy explicativas, que hablan por sí solas, que hacen que la prueba sea también atractiva, porque no hay nada peor que una prueba desangelada de público. Al final se hace para el público también, y en la comunión que hay entre el público y el esfuerzo que hacen los participantes pues es total, ¿no? Y para terminar haría esa reflexión, o sea, a nosotros nos gusta mucho siempre recordar que el deporte no es un fin en sí mismo, o sea, el deporte y las pruebas deportivas y la competición tienen sentido en tanto en cuanto están apoyados en unos valores, ¿no? Y en fin, cada deporte
es capaz de transmitir una serie de valores. Desde luego, este nivel de resiliencia que es necesaria, de equilibrio mental y psicológico que es necesario para superar una prueba de estas características con tanto esfuerzo, pues nos recuerda un poco el valor del largo plazo, nos recuerda un poco el valor de ese equilibrio, de la dosificación también, ¿no?, de las energías y no tanto, bueno, pues de la explosión. Nire aldetik ez nuke beste zer gehiago gehituko, zoriondu alkatea udaletxea eta elkartea baita ere egiten duzuen, urtero egiten duzuen esfortzuarengatik eta erakusten duzuen gaitasunarengatik, hain froga potentea antolatzeko, ez dut uste erresa danik hainbeste pertsona mugitzea, eta, bueno, ja mundu mailan edo maila internazionalean ezaguna dan halako froga bat antolatzea, baina urtez urte gero eta hobeto egiten duzue, eta aldortatik gure zorionik beroenak. Eta hemendik aurrera Ikerri pasako diotitza, aurrera Iker. Eskerrik asko, Denis, egun on guztioi, eta nik zure hitz hartuz baita ere zoriontzen hasiko naiz. Amesti menditaldea, mendielkartea, eta baita ere Zegamako udala. Desde un punto de vista turístico, desde luego esta 19 edición de la Zegama Aizgorri responde a la idea o al ejemplo que tenemos de una prueba turística o una prueba deportiva de interés turístico, ¿no? ¿Por qué? Pues porque al fin y al cabo pone o enseña el propio territorio de Guipúzcoa, el interior de Guipúzcoa, así como Goierri y además de un pueblo como Zegama, ¿no? Y los pone en el mapa y en el mapa mundial, además el mapa mundial. Por lo tanto, lo que pasa es una promoción clara del propio territorio, ¿no? Además, responde un poco al celebrarse en mayo, también responde un poco a la idea de la intención que tenemos de desestacionalizar el turismo, ¿no? Porque además no solo es que ese día vaya mucha gente, mucho visitante y participantes internacionales, sino hace un efecto llamada y provoca un efecto de llamada que hace que durante todo el año vaya gente y se acerque gente a Aizgorri a practicar el deporte con este interés y el propio turismo deportivo, ¿no? Eta horretaz gain, ere ikusten dugu nola eredu gipuzkoar egitearen edo gipuzkoar izatearen eredu bat da, ez? Eta nola elkarlanearen eredu, ez? Zergatik, azkenean, administrazio ezberdinen, departamentu ezberdinen, eta herritarrekiko elkarlan eta auzolan ideia horrekin ere, bat datoz, ez? Azkenean, nola gure egiteko moduen paradigma bat izango litzateke, ez? Nola gauzak gauza txikiak, baina autentizidade handiak eginez, mapan jartzen gaitun, ez? Eta, bueno, alde horretatik ikusten dugu eta oso interesgarria guretzat tankera honetako frogak bakarrik potentziatzea, baizik eta gero nazioartean jartzea, ez? Eta promozionatzea. Guretzat, bintzat gure helburuekin guztiz bat datoz, ez? Eta beraz, baita ere, eskerrik asko zuei egindako esfortzuengatik eta nola laguntzen duzuen lurraldea bera paradigma hauetan sartzen eta mugitzen, ez? Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Iker, eta hemendik aurrera Joseba Izagirre pasako dugu hitza Zegamako alkateari. Bueno, eskerrik asko eta egun on, lehenik eta behin. Bueno, eskertzen hasi nahi nuke, edabidetatik etorri zaten ordezkari guztioi, bueno, argi da. Badakizue, Aratz Aizgorri Parke Naturalen egiten den froga bat dau, antxe garegu, Parke Naturalen bihotzen, Aizgorri mendilerron zaindari eta atarin, baina esan dakoa, bertan egindako frogen berri bozgorreilu izateko, edabidetako ordezkarin presentzia eta zuen lana beharrezkoa ditu. Orduan, esan dagoa, lehenengo eta behin, eskerrak etortzegatik. Bigarrenik, komentatu nahi genuke, guri iruditzen zaio, Zegama Aizgorri mendi maratoi hau, ia atzo hasi dela. Baina, konturatzerako, 19. edizioara iritsikia. 19. edizioa, baina guk argi daukana da, pixka bat, hasiera hartako ideiak eta hasiera hartako helburuak eta balorek eta ari gara martxan jartzen.
Zegama Aizkorri mendi maratoian sorrera, herrian sortutako, auzolanean sortutako ekintza edo froga bat izan da. Eta, herritar orok parte hartzen duena, neurri batean edo bestean, herritar orok oso barneratue eta oso bere eginda daukeen froga bada, eta nik uste garanti horrekin iritsi garela, iritsi garen lekura. Alege berriz azpimarratu nahi nuke, auzolana, elkartasuna, eta humiltasuna ere pixka bat hori izten ditugu guk eredu eta eusleku. Beste aldarri batetik, pixkat aipatu nahi genuke baita, parke natural bat izanik, ingurumenarekin ere, pixkat oso sensibleak garela, eta geure burue asko kondizionatu dugula, eta arduraz jokatu nahi izaten dugula. Argi dau, kirolzaletasuna eta mendizaletasuna areagotu nahi ditu, baina kontutan harturik nun gauden, eta parke natural hori errespetu guztia azalduz. Aurtengoa, maiatzen 24 ospatuko da, aurtengo maratoia, eta aurreko urtean bezalaxe, Golden Trail World Seriesen barnean edo zirkuituan sartuta dagoen froga bada. Guretzat oso berri pozgarria da, zati kontutan izan behar dugu, zirkuitu honetan, zirkuitu internazionala da, eta 6 nazio eta kontinente ezberdinetako karreratako bat Zegamakoa izango da. Zegamakin batera, hor dauzkegu Mont Blancen, Suizan, Ameriketan, Eskozin, eta Argentinan, okerezpan hau, ospatuko dien frogak. Eta esan dakoa, Zegamako gure froga, hain maitea den froga haue, zirkuito horren barne egongo da. Bueno, como decía, en euskera, la Zegama Aizkorri maratoya de este año está incluido en el circuito internacional que organiza la Golden Trail World Series y es una de las 6 pruebas que se disputarán es decir, en naciones diferentes y diferentes continentes. Bueno, para nosotros es un gran honor que por segundo año consecutivo en Zegama se corra una de estas pruebas y es de agradecer a los patrocinadores de dicho circuito que se hayan interesado en Zegama y que hayan confiado en Zegama para que se transcurra dicha maratón. Obviamente tampoco puedo olvidarme de uno de los puntos más importantes para que se celebre esta prueba, es decir, los más de 400 voluntarios y voluntarias que desempeñan su labor a favor de que se corra dicha carrera y obviamente darles las gracias y saben perfectamente que son, para que se ejecute esta prueba, que son completamente imprescindibles y sin ellos pues esta carrera no sería posible. Como no, agradecer también a las instituciones públicas el apoyo y las aportaciones que recibimos, empezando desde la Diputación Foral de Guipúzcoa, que sin ellos también son una parte importante a la hora de que se pueda transcurrir con total normalidad esta carrera de la Zegama Aizkorri mendi maratoia. Aurretik aipatu den bezala, proba aurrera eramateko bidelagun inguruan jende asko ditugu, esan da bezala instituzio publikok, pertsonak, enpresa pribatuk ere bai, eta danakin batera, nik uste dut aurtengo erronka honire, guretzako erronka handia da, jendeak beraren gandik espero don guzti hori lortuko dugula. Por otra parte, decir, nosotros que utilizamos como herramienta o como excusa la Maratón Zegama Aizkorri, para enseñar a todo el mundo, en general, el bello entorno que tenemos, nuestra manera de vivir, nuestra manera de soñar, nuestra manera de aunar objetivos y esfuerzos. Eta, bukatzeko besterik ez, gonbidatea luzatu, datorren maiatzaren 24-erako, esan, gu Zegaman ez da egongo gela, eta bertan, munduko korrekalarik onanak eta munduko afiziorik onana bertan izango deula. Ainhoa.
Egunon, danoi eta mila esker etortzeatik. Eta, ni pixka bat, Josuak esandakoaz gain, datu zehatzago batzuk emango ditut. Ze, maratoiaz hitz egiten dugu, baina maratoiaz gain, azkeneko urtetan, beste bi froga ere antolatzen ditugu. Eta, izango litzeke, ostiralean, maiatzak 22an egingo den kilometro vertikala. Eta, kilometro vertikala huia, uste dut, 7-8 urtetan egin dela. Eta, 3 kilometroko distantzia duen eta 1000 metro desnibel positiboa duen lasterketa bat da. 250 parte hartzaile izango dituena. Eta, esan, kilometro vertikalan izen ematea, otsailean 3an irekiko dela, 13 arte, Rock the Sport bidez egingo da izen ematea. Eta zozketa, otsailean 21an izango da, maratoiko dortxalekin batera. Bestalde, badaukagu urte askotan egin duguna ere, eta ikusita kirolonek azken aldean hartzen aidan indarra edo fama, pixka bat bultzatu nahirik gazten edo 18 urtetik beherakoen parte hartzea, sortu zen bere momentuan junior lasterketa bat, maiatzaren 24an izango dena baitere, goizeko 10:00 maratoia atera eta gero. Eta, hemen pixka bat, esan duten bezala, nahi izan da sustatu gazten parte hartzea, ez? Juniorrako izen ematea irekiko da otsailaren 3an, eta maiatzaren 10 bitartean egongo da irekita, Rock the Sport orrialdearen bidez baita ere. Aipatuta bezala, 16 eta 18 urte bitarteko gazteak izen eman izango dute. Eta aurten, berrikuntza bezala, Goldenak, Salomon markak, Golden Trail World Series zirkuitoaz gain, Golden Junior zirkuito bat osatu du. Eta, gure junior lasterketa horren parte izango da baita ere. Eta, oso positibo ikusten dugu ez, geroz eta gazte gehiago daude, aurreko urtean 100 korrikalari junior izan genituen, aurten ere, espero dugu hala izatea ez. Eta bukatzeko, maratoia ez, gure betiko lasterketa. Josuak esan duen bezala, World Trail World Seriesen barruan izango da, zirkuito honetako 6 probatetik lehenengoa izango da, eta guretzat oso garrantzitsua da ez, bertan egotea. Azkeneko 2 urtetan zirkuito honen parte izan gara, eta ikusita zein izan den erantzuna, oso pozik aurten ere bertan egon alizateaz. Ze, munduko korrikalari honenak zirkuito honetan parte hartzen dute, azken urtetan zegaman izan dira, eta guretzat bertan egotea pozgarria da benetan. Datuak, hemen maratoian izen ematea irekiko da datorren astelehenean, otsailean urtarrilak 20an, eta egongo da irekita urtarrilaren 30 arte. Zozketa, kilometro vertikalean bezala, izango da otsailaren 21an, arratsaldeko 6etan. Bestela, ez dago aldaketarik, 3 lasterketetan, ez da ez ibilbiderik aldatuko, eta parte hartzaile kopurua ere ez, beraz, hori datuak 3 lasterketenak. Gero, Josua komentatu du baita ere, baina aurten guretzat erronka berezi eta nagusi bat bezala hartu dugu ingurumenaren zaintza edo hortan lan egitea. Ja batzagu urte desente, hontan saiatzen, eta egin ditugu zenbait gauza, berziklaketa eta bar, albideratzeko errazteko eginkizun ugari, baina aurten bereziki nahi dugu, alde batetik zirkuito guztian zehar plastiko gutxiago sortzeko, hartu erabakia, erabiliko diren basoak eta edalontziak eta berrerabilgarriak izango dira, eta markak eta alditugun plastiko gutxiena erabiliz. Bestalde badakigu plastikoa sortuko dela, ze nahi ezkoa da, kasu askotan, eta saiatzen ari gara gure patrozinatzaile batzuekin batera, sortzen dugun plastiko honekin, bertziklatu eta materiala sortzea oraindik ez dakigu oso ondo zer, baina berrerabilizateko, gure ingurumenarekiko daukagun ardura hori areagotzeko ez. Bestalde, lehen urtean sortu ezan talde bat, berezia, ingurumen taldea deitzen dioguna,
pertsona inguruko talde bada, eta hauek bai lasterketako asteburuan eta ondoren ere zirkuitoa rebisatu eta aztertzen dute. Denak garbi eta alden onden usteko edo alik eta gutxien antzemateko asteburu hortan gertatu dena, ez? Eta aurreko urtean esperientzia oso positiboa izan zen, ze ondoren bai ez dakit Foru Aldundik zehazki, baina bai mendi federaziotik eta egiten dela azterketa batzuk, eta zoriondu gintuzten, ez? Lan bikaina egin zuten bolondres hauek, eta ia zirkuito osoan etzen ezer aurkitu, eta hau gure helburu eta hontan saiatu gerea. Eta bukatzeko, esan aurten berrikuntza txiki bat egin dugula, eta animatu nahi dugula jendea hemendik ere. 19 urtetan zehar, azkenean gure imaginazioak eta bizkate gutxitu diraia, eta lehiaketa bat antolatu dugu, aurtengo korrikalarien kamisetan agertuko den logoa aukeratzeko, ez? Orduan, lehiaketa irekita dago, gure web orrialdean ikusi daitezke zein diran baseak eta bar, eta irabazleak Zegamako dortsal bat izateko aukera izango luke. Eta besterik gabe, mila esker Foru Aldundiari, hemen egoteko aukera emateagatik, ematen duten laguntzagatik, patrozinatzaile, laguntzaileei, eta batez ere Josebak esan duen bezala, gure herriko bolondresei, ez? Lasterketaren antolakuntzak guztiz antolakentzak gauden guztiak bolondresak era, eta bolondres hauek gabe ezinezko izango zen, ez? Orduan batez ere eskerrak bolondres hauei. Mila esker. Alderak edo? Bai, Goldenak berak, Golden zirkuitoa berak, aurre izen berezi bat ematen du Goldenetako. Orduan, gure aurre izen ematen, iriki aurretik, beraiek dira izen eman daude, ez? Baina gertatzen dena da, 4 hilabete leno dira, eta denak ematen dute izena hasieran, baina 4 hilabetetan gauza asko gertatzen dira, lesioak eta bar. Momentuz ikusi dugunarekin, lehen urteko maila berdintzeko behintzat hori. Munduko lasterke korrikalari honenak izen eman daude Goldenetan, oain ikusiko dugu Zegaman ematen duten, baina espero dugu baietz. Zehazki oraindik ez gaude izenik emateko. Listo? Zesan egin dugunek Zegaman zela gorri bat entzat, emizten jendu dutzen dira, provintzia jende asko zutenak, kanpotik ere bai ikustea. Giro oso polenta sortzen da, ez? Aurreko frutan, momentu ondatzen ere bai, esan egin? Hombre, bai, aizken finen alkate bezala eta udaletxe gorrezkari bezala, ikuspuntu berdinak edo betaurreko ezberdinekin begiratzen dugu, probone dauken eragine, herrin, dude gabe. Garrantzitsuenetako bat, alderdi ekonomikon sartu gabe, nik uste dut, erreminta hau izan dela herri bat egiteko. Egun hortan, edo astebukara hortan, Zegamar gutxi hongo da, maratoiakin erlazioik edo bolondres ez danak, oso gutxi. Netzako importante bat hori da. Beste bat dute gabe, Zegama eskaparaten jartzeko, baita, hau bezalako marketing produktuik ez da hori garbi dago. Baina nik batez ere azpimarratzen dut herrie bera, herrie batzeko errementa oso importantea dela. Ekonomikoki dudek ez da baita inpakto ekonomikoa herrin aizkenen ikaragarri da. Herrin eta pixka bat lurralden esan nik antolakuntza dire ekonomikoki bere esfortzua egin barren dauke, garbi da. Ni pixka bat eta nik importantzik egina alderdi ekonomikoa guztiz garrantzitsua da eta beharrezkoa da, baina pixka bat alderdi sozial edo horri azpimarratuko nuke. Listo? Eskerrak. Herri.